Esan didate akordeoia instrumentu bidaiaria dela. Eta niri bidaiatzea izugarri gustatzen zait. Galdetzera joango naiz. Kaixo. Kaixo. Egia da akordeoia magikoa dela? Parisera joan gaitezke? Noski. Brasilera. Berehala, Anderino. Bidaia ederra. Eta urrunago joan gaitezke? Jakina, baina hortarako hau jarri behar duzu. Espaziora goaz? Bai, prestatu, aireratzera goaz. Bidai polita, baina ez dakit hemen hotz egiten du, ezta? Hotza aipatu duzu? Hau ez da hotza. Entzun zer den hotza. Oso polita, baina bueltatuko gara Euskal Herrira? Bai, Anderino, horrela nahi badezu. Eta nola egin ditzake akordeoiak gauza guzti hauek? Ba, haizezko instrumentua delako. Haizezko esatezu? Meria bezala. Honek ez du balio? Zatoz. Horrela egiten degunean, akordeoiak arnasa hartzen du. Zuek ere probatu. Eta horrela egiten degunean, arnasa bota egiten dugu. Bitartean, nik sakatzen baditut botoitxoak, soinuak sortzen dira. Eta nork asmatu zuen akordeoia? Cyril Demianek asmatu zuen akordeoia 1829 urtean. Akordeak egiten zituelako akordion izena jarri zion. Akordeak? Bai. Nota pila bat batera jotzen denean, ezta? Bai. Hemen dituzue tekladun akordeoia eta botoidun akordeoia. Eta hau? Hori da akordeoiak barnean duena. Begira. Hemen falta da. Probatu nahi? Egin putz.
akordeoia ikasteko handia behar da. Ez. Begira, hemen daukagu akordeoi txikitxoa, asterako. Geroago, ertaina. Eta azkenik, handiena. Eta botoi hauek, zer dira? Erregistroak. Erregistro honekin, soinu aguduak egiten ditut. Eta erregistro honekin, soinu grabe-grabeak. Eta orain, zuen laguntza behar da. Ni jotzen dudan bitartean, erregistroak erabili. Ados? Hemen dauden pila.